Kaixo nere super txiki maitea, zer moduz gaude nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretua martxan jartzen, espero dut baietz. Gaurkoan gure bizitza sortzen laguntzeko garunaren superbotere bati buruz hitz egingo dizut. Badakizu zeintzu diren? Uhin desberdinak. Baditugu uhin desberdinak lagunduko digutenak gure helburutan. Haurra geanean, hazten goazen heinean, pasatzen gara delta uhinetik zetara eta gero alfatik betara. Meditazioa egiten dugunean edo gure barrukaldea behatzen dugunean, gure helburua zuek bezala bihurtzea da. Umeak bezala. Zergatik? Delta uhinek laguntzen digutelako sortzen. Ikusi nahi duzu nola gelditu hemen aurrera superfamiliak eta supertxikiak. Ez ahaztu trilogia eder hau duzula nere web orrian eskuragarri superbotere guztiak ikasteko eta praktikan jartzeko, ez itxaron. Hasiko naiz zuengan, umetxoengan, nola eboluzionatzen duten, uhin hauek. Ados? Hasiko naiz delta uhinekin. Uhin hauek 0 urtetik bira agertzen dira gehiena martxan. Zergatik garun subkontzientearekin bakarrik aritzen dira umetxoak. Pentsatzen dugun garunaren zatia oso baxua da adin honetan. Bigarrena zeta uhinak, 2 urtetik 5-6 urtetara. Hemen barruko mundura konektatuta daude. Pentsamentu razionalaren funtzionamendua oso oso baxua da. Beraz, adin honetan kontuz ze tontakeria esaten diezun gure umei, adibidez, mutil txikiek ez dute negar egiten, neska txatxintxuak isilik egon behar dute, kontuz hotz egiten badu, katarroa hartuko duzu, zure ahizpa zu baino azkarragoa da, kontuz zeren zuzenean barrukaldera doa, ez dute epaitzen adin honetan. Alfa uhinekin goaz. Hau da, 5 urte, 6 urtetatik zortzitara hasten da pixka bat pentsamendu arrazionala sortzen. Kanpoko informazioa hartu, aztertu eta, gai dira pixka bat horretan, ondorioak ateatzeko. Hemen pixka bat bi mundutan ibiltzen dira, irudimenezkoa eta, arrazionala. Demagun zuk ume batei esaten diozu, izurdearena egin eta egingo dizu. Eta gu gutxiago egiten dugu hor tontuena, ezta? Beta uhinetara pasako gea. Hau da, 8 urtetik 12 bitartera. Pentsamendu analitikoa, martxan jartzen. Garun kontziente eta inkontzientearen zubia pixkanaka desagertzen da, eta nerabezaroa heltzen danean, beta uhinen frekuentzia nahiko altua izan daiteke. Gogoratu zaite, beta uhinen, frekuentzia altua danean, pentsamendu estresanteak eta egoera estresanteak sortzen dituela. Uhin hauek noski behar ditugu denbora murritz batean alerta egoteko, baina ze pasatzen da emozio negatibo hauekin denbora asko eramaten dugunean, gorputzaren oreka pikutara doa eta gaixotu gaitezke. Kontuz beldur, antsietate, frustrazio, tristetasun, emozio hauek luzaroan ezin ditugu mantendu, ez baitugu egoera honetan, arazoa, ebatsiko, konponduko. Ze ari gara pentsatzen denbora guztian kanpora begira. Ez zait gustatzen nere gorputza, ez daukat denbora ezertarako, besteak baino, itxusiagoa naiz, ez, pentsamendu horiek ez dute laguntzen. Arazoetan oinarritzen bagea,. Zer egin behar dugu? Irtenbidean kokatu, bai? Eta uhin horiei buelta eman behar zaie eta alfa imaginarioan sartu behar gea irtenbidea bilatzea errezago izan dadin. Hortik ateratzeko sentimendu ezagun hauetatik harat joan behar dugu, behatu garunaren egoerak ordenatuago izan behar du. Orduan, arnasketak egin behar ditugu eta behatu. Zer ari garen pentsatzen eta hortxe lasaitzen hasten geanean, etorriko zaizkigu irtenbideak burura. Praktikatu eta ikusiko duzu aurrera super txikiak eta super familia.